Ongietorriak Eureka Zientzia Museoko Gipuzkoa txikiari bisita giratura. 1989 urtean jarri zen lehenengo bi maketa. Bi maketa horiek bai Arantzatxu eta bai Loiolako basilikak izan ziren. Orduan, ikusi beharreko maketen artean, hemen ditugu maketen artean, lau talde ezberdinakoak ditugu. Alde batetik ditugu eliz eta erlijiosoko eraikuntza. Bestetik ditugu dorretxea. Bestetik daude baitare zibil eraikuntza, bai, udaletxea, diputazioak eta bat. Eta azkena izango litzateke baserria. Lau talde ezberdin horietako guztietatik bat behintzat ikusiko dugu bisita honetan, baina berandutu gabe guai kundiak dugu zuzenean Arantzazura, bai? Osik jarraitu mesedez.